Ia 20 urte dira nire ibilbidea Lagunaron hasi nuela, eta 2 hamarkada hauetan etxea goitik bera ezagutzeko suertea izan dut. Eta suertea diot, bakarra den aurreikuspen sistema barrutik ezagutzeko suertea izan dudalako, edo aukera izan dudalako. Sistema aparta da, eta oinarrian helburu ederra duena, pertsonak zaintzea. Sestaotarra jaiotzez, Bizkaitar bat Gipuzkoan bai, benetan poz handiz eta gogotsuekin diot Lagunaroren familia, Lagunaroren jendea etapa berri honetan gidatzeko erronkari. Errespetu handiz hartu dut Luis Mari Ugarteren lekukoa. Luis Mari langile aparta eta lankide leiala, berak irakatsitakoak oso kontuan ditugu. Eta berak egin duen bezala etxe hau hazten eta garai berrietara egokitzen laguntzeko prest nago. Zein da gure konpromisoa? Sistemaren bideragarritasuna eta iraunkortasuna babestea. Orain eta epe luzera. Gure kooperatibak, gure mutualistak eta haien senideak babestea dugu erdigunean. Eta hori da zaindu nahi duguna. Une honetan bideak korapilatzen diguten 2 gai eskuartean ditugu. Batetik, iaztik, inflazioa eta interes tasak goranzko bidean daude. Eta honek eragin zuzena dauke gure ondarean, gure konpromisotan eta nola ez gure solventzian edo kaudimenean. Bestalde, 2023an indarrean sartu da autonomoentzako kotizazio sistema berria. Eta nahiz da epe laburrean gugan eraginik ez izan, buru belarri ari gara, gure izarari uko egin gabe sistema berri honetan egokitzeko. Zailtasunak zailtasun, Lagunaro kooperatiben elementu bateratzailea bihurtu da. Komunidade bat gara. Guztion artean sortu eta eraiki dugun eredu bat gara. Barruan gaudenok ondo estimatzen duguna eta kanpoan dauden beste eragileek be ondo baloratzen dutena. Eta hau, esperientzia eta belaunaldi berrien freskotasuna uztartzen dituen taldearen lanari esker, lan bikainari esker. Carlos Maza naiz eta Lagunaroren etapa berri honi ausardia, konfiantza eta zintzotasuna eskaini nahi dizkiot. Izan ere, orain arte bezala jakin badakit topatuko ditugun erronkei aurre egiteko kapazak izango garela. Hori bai, beti gure nortasun ezaugarriei leial. Elkartasuna, mutualismoa eta erantzunkidetasuna.